Sartu nintzen bezala sukaldea, itxeko izan baniz bezala izan zen, ez? Bera gelitu zen, eta, honea etorri haiz? Bai, honea etorri nahi ze bata. Jo, ez nien espero etorriko zeinenik, eta bai, honea zergatik anez. Egia da, sukalden sartu nintzen, eta, bueno, namizeko gauza, tragotxa tatu genuen, jolazen ginen, dena erakutzen, eta bere ilusioa zen hemen ekitaldi bat egitea, kantu zarran bazkari bat egitea. Lehengo koitura hori berreskuratzea. Euskal Kanta Zaharren alde zeozer egitea. Eta niri ilusio handia egiten zait, Angel eta Aitor honea guenitxea tortzea bere musikalariakin, trompetalaria da Aitor Ibarra, Os Jatorra, eta Beñat Mitxelena. Eskujolean. Orduan egingo dut, hemen daukazue horria, emango zue, menu berezi bat, baino ilusio honik egin dago menu bat, eta egin dugu prezioa zoragarria baita ere, zoragarria bat, jendea etortzeko, eta bueno, esan berdet, guendikan ez dugu presa aurreko eman, eta dia 60 erreserba ina dauzkagu, ja. Zer den kantu zarrak? Nik beti txen ikusi dutena. Mai inguruan, kantatzen ditugun kantuak, harreman bat sortzea elkarrekin, ez du galdetzen bate besteri nongoa izen, onola pentsatzen duken, baita ere. Biskot, desberdina. Behin badaren, nire bintzet, egun badaren, galdetu aben nor garen, eta zertan pentsatzen dugun denak ospatzeko intentziokin tortzen garela, ez? Hori da gauza garrantzitsuena. Bertso beti jolas bat izan bada, doinua eta hitzarekin egiten jolas bat, baina zen finean jendearekin partekatzen den jolas bat, ezta? Bertsolaria eta entzuleren artean badago konexio bat eta badago elkarrekin bizi den momentu bat. Kantu zaharrak berdin gertatzen dena, kantu zaharrean entzuleak badakiela zerren kantatuko dena eta kantatu egiten du eta parte hartzen du, ezta? Nolabait, bertso zaharra dira, Angelek esaten zuen bezala, kasu askotan bertso zaharra dira. Eta orduan horrek sortzen duena da bestela bertso saioetan dagoen plazeraren aldaera bat, ezta? Gauza bera da, baina ez da gauza bera. Entzule ez da entzule soil, bada parte hartzaile, bada protagonista ere, eta orduan guretzat ere polita da, bertso zaharra kantatzea eta emanaldi horietan parte hartzea, ezta? Guretzat ere noski bertsolaritza gastronomiarekin erabaldotutako jardun bada, naiz eta frontoietan eta asko aritzen geran, baina oso mai inguruko jarduna izan da eta da, gaur egunen ere, kasu askotan, eta, bueno, afizio personalez ere, gustatu egiten zaigu egia esan, jatea eta edatea eta lagun artean egotea, beraz, ze aukera hoberik ez da. Errez minutu eta pixkot, izanen dena urrian bosteko ekitaldia, lehenengo gauza da, hemengo atalaiko holoko sukaldari batetik halako menu bat egitea, eta horrekin batean, ordu batan, hasiko ga, musu goxo esan bezala, lunch bat egin. Lunch hortan bai, lehenengo saioa eta lehenengo parte hartuko duena izan da Aitor, Aitor Mendiluze. Ongi etorria. Bai, ongi etorria, eta egia esan guk elkarrekin urte asko damazkiku, eta beti lehenengo ongi etorria, beta Aitorren ahotsatik eta Aitorren bihotzatik atetzen zaizkion, bere momentuan atetzen zaizkion bersoiek, ez? Bere esan duen bezala, bersolari dan bitarte kantu zahar badaude, ez? Gero, hori duguna da, lunch hori, musu goxo hori probatu, eta ordu bitan sartuko gara jatetxera, eta hori duguna da beti bezala, Aitorrek ere hori du beste agur bero bat, hasierakoa, eta esan duen bezala bi musikari bikaina duzkigu, Aitor Ibarra, Zumbildarra bera berez, eta Arganaztetik edo da Eskujolea, Beñat Mitxelena. Lehenengo kantua, kostumenegatik, Euskal Herren euskarakin hasten gara. Euskal Herren euskarakin ja behin kantatzen dugun denak, ja hasten dira, ja sukaldariak, ja lanean, eta servizariak, ja servitzen. Eta horren, plateratik, egiten duguna da, kantu bat, bi mota zaten da, ez? Kantatzeko moduan mai inguruan. Bat, hegoalden guk egiten nuen bazela garai batean, zen bazkalondonen o afalondonen gero, kafe hartuta bero-bero gaudenen animal orduan hasten gara. Iparraldean, kostumbre handi izaten da hasieratik, tartekatuz. Eta 16 urte da, 17 urte da mazkit ohitura hori nire ekitelietan egiten. Eta egia esan polita da, ez da? Bai. Eta tarteka ere baita ez da kantuak. Gero berak ere neurri oso ongi hartzen du, bera badakiz nola den ekitaldi hau. Eta momentu atetak, bera botzen du beste berso paren bat, eta gero aurrixo besten bat, eta bukaeran berak agurra, bai edo bai. Hori da, jokatzen du horrekin. Bai, jendeari parte hartzeko aukera ematen zaio otorduan zehar, bestela
nolabait abestu behar duen jendearentzat tarte luzegia da, abestu gabe jaten eta kontuak esaten, eta nolabait horrek ematen dio, beste harintasun bat, ezta? Eta sukaldetik datozen plateretatik goxatuz, abestiekin lagunduz, eta pixkana gai, hasieratik da, nolabait kantu emanaldi bat, ez? Ez dira bereizten otordua eta kantua, ez dira bereizten gastronomia eta abestia, baizik eta denarekin bat egiten da, eta azkenean abestiak ere menuko parte bihurtzen dira, ez? Eta oso ohitura polita alde horretatik kantu bazkarietan.